Bizkaiko Foru Aldundiaren Gobernu Kontseiluaren gaurko bilerak, estatuan indarrean dauden zerga berri batzuk, Bizkaiko lurralde historikoan aplikatzeko foru dekretu arau emaile bat onetsi du. Zerga hauek, joko jardueren gaineko zerga, kreditu erakundeetako gordailuen gaineko zerga eta energiari lotutako 3 zerga izanik. Tramite hori egin ostean, Batzar Nagusiei bialduko zake, eztabaidatu eta berretsi dagien. Halaber, haurretan erabeen arloko aurtengo diru laguntzen oinarri arautzaileak onartzen dituzten dekretuak onetsi ditu Aldundiak. Emakumeentzako zein adingabeentzako babes sistemaren aldeko apustu honek 2013ko ekitaldian gizarte zerbitzuak mantentzeko eta marragorriak ez gainditzeko hartutako konpromisoari erantzuten diola azpimarratu du Rementeriak. 220.000 euroko laguntzea jasoko dabe. 120.000 euro emakume eta familiei laguntzeko, eta beste 1.000 euro aurrei eta nerabei laguntzeko. Lehenengo kasuan, Aldundiak baliabide komunitario ezberdinak eta espezializatuak daukaz ahultasun egoeran dagozan emakumei eta indarkeriaren biktimei egoeran horretatik irteten laguntzeko. Honekin batera, Aldundiak hondakin uren tratamenduen emaitzako errautsak frogatuko ditu errepideak eraikitzeko. Ur partxorragaz hitzarmen bat sinatzen dugu gaur, eta horreri esker herri lansailak material barri bategaz eraikiko dauz errepide tarte batzuk. Gaur onartu dugu hitzarmen hori sinatzea. Esperimentu moduan erabiliko dugu delako proiektu hau. Hitzarmenaren xedea, hondakin uren tratamenduetatik ateratzen diren errautsekin egindako aglomeratu asfaltikoa erabiltzeko frogak egitea dela gaineratu du Bizkaiko Foru Aldundiko bozeramaileak. Bestalde, nekazaritza sailak sektoreko laguntzetarako 2 milioi euro inguru bideratuko ditu Bizkaian. Diru horretan, 174.000 euro aholkularitza zerbitzuei laguntza emoteko. 80.000 euro alkarteek eginiko jarduerak indartzeko. Eta 40.000 euro mahaztiak berregokitu eta berregiteko. Gaur onartu dugun 4. dekretua garrantzitsuena da diru kopuru aldetik, ze 1,6 milioi euro emongo dauz, eta dekretu horren bidez helburu nagusienetarikoa da lurren etengabeko edo etenbako erabilera ziurtatzea eta sektorea gazteagotzeko edo gazteagotzen laguntzea.